Bermeoko udalak 2022. Urteko aurrekontuak prestatzeko herritarren parte hartze prozesua abiatu du. Horretarako, bermeotarrek 11 proiekturen artean euren lehentasunak aukeratzeko aukera dute eta beste proiektu batzuk proposatzeko aukera ere badute. Galdetegi honi buruzko xehetasun eta parte hartze prozesu honen nondik norakoak eta helburuak azaldu dituzte Aritz Abaroa Bermeoko alkateak eta Idoia Plataz Bermeoko urigintza alorreko zinegotziak. Bueno, gaur aurrekontu parte hartzaileen prozesue aurkeztera gatoz, danotakigu ja urteko azkaningoko lau hilabetekuen sartzera guzela eta horre suposatuten dau, kasu honetan 2022. Urterako aurrekontuek lantzen hasteko sasoie heldu jakule. Behin baino gehiagoten esan dugu moduen, udalan gestinue responsabilidadetik, efizientzitik eta transparentzien alderditzik ulertuten dugu, eta hori holan izanik eta horrek oinarrizko baloretzat hartunik, azken baten dakusen errekursuek baliabidiek mugatuek dizela, limitaboet dizela kontuten okintze, ezinbestekotzat joten dugu herritxarron lehentasunek argi eta garbi identifiketie, proiektu garrantzitsuenak zeintzut izen herritxarrakaz batera identifiketie, batez be aurrekontu honek landuten guzen einien, aurrekontuek izan daitzezan, benetan herritxarrok dakuguzen beharrizanari erantzun emoten zoienak, eta dakuzen baliabide mugatu horrek modu egokizenien erabiltzen duguzenak. Ganera, balorazio txikitsu bet egin behar dugu, parte hartze prozesu edo parte hartze estilo hau da, etxietara zuzenien bidali eta jentie parte hartu eta beran iritzile urnetan emoteko aukera hau, 2020. Aurrekontu landuten hasi ginen martxan ibini gendun, eta balorazio positibo bat eginez etorri gara azkenengo urtietan. Eta zeitzik, parte hartzen maila handize eukidogulako, azken baten danatan eukidoguz 100 personatik gorako parte hartzik eta lehenengo urtien ganera 500 personatik gorako parte hartzie lortu gendun, eta ez hori bakarrik, ganera perfil desberdinetako jentien parte hartzie lortu dugu, hau da, adintarte desberdinetako herritxarrak parte hartu daude, eta herriko gune desberdinetan bizi dizen bermeotarrak parte hartu daude. Orduen, horrek emoten dozkune da, ikuspuntu zabala hubet, lehentasun emarkaterako orduen, beharrizanak identifiketerako orduen. Hori guztize kontuten okintze, aurten be gogo bardinegaz prozesu parte hartzaile hau martxan imitzen dugu, gaur hasiko da, gaur jasoko dugu etxietan parte hartuteko dokumentutsuek, eta noizarte luzetuko da, irailen 22 artien, herritxarrok okingo dugu aukerie parte hartze prozesu honetan, hau da, 2022ko aurrekontue diseineteko parte hartze prozesu honetan parte hartuteko. Esan dako moduen, etxe guztizetara botako dugu, holan hasi ginen 2020. Urtien, eta holan jarraitu gure dugu, danok eukidaigun aukerie parte hartuteko. Etxe guztizetara helduko da holako dokumentutxu bet, ontsek Idoiak azalduko eskuganera, zeintzut izen proposatuten dizen ariketak. Helburue da, parte hartzerik handizena lortuti eta horretarako proposatuten duzen ariketak be, ariketa simpliek diez, hau da, edonok, modu errezien bete alizatekuek. Aurrerauko urtietako moduen, ez dugu eskatuten izen eta abizenik imitzie, espadase, bizilekue, hau da, bizigara, Erreinezubi inguruen edo bizigara, San Martin inguruen edo bizigara, Mainuko hau zuen. Gitxigora berak ero geupe, horrekaz datuekaz, alizateko txostentzu betegin, edadie, batez begero jakitzeko ze edade franjatako jentieke parte hartu dauen, eta sexue zein zen. Gero da datu estadistiko horrek egin alizateko. Esan dako moduen, etxietan jasoko dugu gaurtik eta aurrera, eta irailen 22 bitxartien okingo dugu aukerie berau dokumentue beteteko. Eta zehaztasun gehiago emon aurretik, Idoiak azaldukozku ze ariketa simple bi proposatuten duzen herritxarrok euren bidez, euren lehentasunek eta euren proiektuek proposatu alizateko. Hemen proposatzen duguz ariketa bi. Lehenengokue da proiektu zerrenda bat, 11 proiektu, eta bakotzari emon bitzagu puntuazio bat. Bakotza balora bidu batetik 10-era. 10, pentsaten badugu oso garrantzitsue dela eta oso gustuko edogule,
eta bat, pentsaten badugu, horrek proiektuek ez dakola garrantzirik eta ez dela interesantea. Amaike jarri dugu hemen, ez da gure esan, ez amaikek egingo dizenik, ez beste batzuk ez direnik egingo. Zeitzikonek amaikek, apurbet aurreko urtietako parte hartzietan ikusitze, herritarrak zer eskatu dauien eta zeintzuk diren euren kezkak, aukeratu doguz amaike proiektu. Eta honeti ez, lehenengokue, hartzako biribilgunetik, erreten lamerara arteko gunea egokitu eta edertu. Hau da, hartzatik hasitze fielatora. Hori gunien, beste urbanizazio moderno bategaz imini eta polistu gunien. Bigarrena izango da, Bizkaiko Jaurerria kalea egokitu eta edertu bebai. Hirugarrena, San Martinen aire zabaleko kirolgune bat sortutie. Hau da, igiritze eta kirola egiteko kalien. Lameran komun publiko barri bat jartzie, bakarrik bizi diren adineko pertsonen jarraipenerako programa bat aurrera erutie, Bermibus geltokietan itxaron denborari buruzko informazio panelak jarri, hau da, markati esema denbora falta dan autobuse pasateko. Herrigune desberdinetan asfaltatze lanak eitzien, gero, herri eskolie eta Benito Barroetako patioak zabaldu eta aizealdiko gunie egokitu. Patio horrek, eskolarik ez dagoen orduetan, igiritzie jentientzako. Aldezarreko zein bagunetan muralak margoztutie. Lamerako lurzorua konpondutie. Hau da, solte dauzen baldozak eta ondo pegate imitzia. Eta udal web horri barria diseinatu eta martxan jarri. Orduen herritarrari eskatuten jatzo, honetariko bakotzari batetik 10 puntuek emotie. Hau da, 10 interesantie bada eta bat interesantie espada. Eta orgunien, bakotzak ikusko dau, proiektu bakotzari zelako garrantzize emotentzo. Eta bigarren ariketie da zabala. Hau da, bakotzak idazteko, berak pentsaten dauen proiekturen bat, hemen ez dauena, honetan 11 barruen ez dauena, eta interesgarri konsideraten dauena. Beti be, kontutan eukitze, zeintzut izen gure gaitasunek eta zeintzut izen gure eskumenak. Gauze batzuk, ez dauz gure esku. Eta, ariketa bi horrekaz, urnera bota, eta gero, guk aurrekontu egiterakoen, kontutan eukiko dugu, herritarran eskaerie, beti be, geure posibilidade ekonomikoen barruen. Esan dako moduen, idoiak esan dauen moduen, urnetan itxi beharko doguz, etxien jasoten doguzen dokumentu honek, esan dako moduen gaurtik hasi eta irailen 22 bitxartien, eta non entrega izango doguz, alde batetik berazen egongo da olako urne bat, eta berazen itxi halko dugu. Liburutegizen, liburutegize jaiegun honetan sarratute dagoen einien, turismo buleguen eukiko dugu urnie, eta turismo buleguen itxi halko duguz eurek horrizek, eta kulturetxien be bai. Kulturetxien be urne bat egongo da, eta berton izango dugu itxi. Buzoi bakotzera olako bataliako da, orduen, baleitzeke, etxe baten persona bat baino gehiago bizi badan eta parte hartu gure dauie persona diferente horrek, dokumentue behar izatie, orduen, urne eta buzen lekuetan be, olako dokumentotxuek, olako folletotxuek egongo diez, eta bertan hartu leikie bidauien guztizek. Internetetik be, bermeo.eus elbide elektronikuen be, deskargateko aukeri egongo da, baten batek, etxien deskarga gure badauen, eta imprimidu gure badauen, han be, eskaitze egongo da. Eta esan dugu gure helburu edala alik eta parte hartzerik handizena fomentatie.
parte hartze handizena fomentati ganera, jente desberdinen parte hartze, hau da, adintarte desberdinetako jentien parte hartze gure dugu, eta bereziki ganera, gure dugu gaztiek be parte hartuti orduen, sustapen berezi betengo da horretarako, gaztieri zuzenduiko mezuek helaraziko die sarien bitxartez, eta batez be, gure dugulakon anime, garrantzitsu ikusten dugulakon, hori, variedade aliketa handizena izan daitzen, eta gaztiepe, euren lehentasune zeintzut izen adieraztie aurrekontu prozesu honetan. Orduen, aurtengo nobedadie izango da, web horri bitxartez be, ez bakarrik berau folietu izango dala deskarga baripe, kuestionaizo bat prestatu dugule, orduen internet bidez izango da parte hartu aurrekontu prozesu honetan. Orduen, bai WhatsApp bidez, bai sare sozialan bidez, zabalkundi emongotzagu ariketa bi honeri, batez be, sarietan eta mobiduten dan jentiek, papela beteten hasi biharrik esokitzeko eta urne batera zuen, edota emailez entrega, aparte de urnetan, parte hartzea @bermeo.eus elbidera be bota alda, enbede horre prozesu guztiek egin, sartuten bagara bermeo.eus udaleko web horrire, antopako dugu apartau bet parte hartzie, eta bertan, zuzenien, galderak erantzun izango dugu, eta automatikoki erregistreko da gure erantzune zein dan. Beraz, helburu horregaz, herritarrari alik eta errestasun gehien emotie prozesu honetan parte hartuteko. Idoiak esan dauen moduen, jasoten duguzen proposamen guztiek aztertuko diez, jasoten duguzen proposamen guztietatik, esan dako moduen proiektu bakotza puntuazio bat okingo dauelez bat eta 10 bitxartien, gero gehiketak engo diez, da urtengo dau proiektu bakotzak ze puntuazio atara dauen, orduen, horren arabera engo dugu aurrekontuen diseinue, eta, bigarren ariketan eitzen dizen, modu librien eitzen dizen proposamenape, kontuten okingo diez, beti be, geure kompetentzien barruen, eta geure kompetentzien estizenak, eta bideratu aldo guzenape, beste administrazio eragile batzuka saiatuko gara bideratuten, eta geure kompetentzien izenak, kontuten okinze urte honetan ze gaitasun ekonomiko dakun, hau da, ze diru sarrera aurre ikusten dugun, eta zenbat diro dakun ekintza eta inbertsinuetarako, zungo garie lehentasun eskala horren arabera, herritarrak markaiko lehentasun eskala horren arabera, aurrekontue diseineten. Beraz, jentie anime parte hartu tire, pentsaten dugu aukera hona dala danok geuk ikusten dugu zan behar izanak identifiketen lagunduteko eta auki geinkezan ideak modu libre eta askien eta modu konstruktibo baten proposatuteko eta guretzako benetan tresna lagungarri izango da, batez be gure baliabideek alik eta modurik efizientienan antolatuteko eta esandako moduen helburu edalako gestinue modu transparentien eta parte hartzaileen eitzie, batez be aurrekontu errealiste batzuk maiganien iminalizateko, Bermeotarron beharrizanari erantzun emoten zoien aurrekontu batzuk diseinalizateko. Beraz, gogoratu, gaurtik eta irailen 22 bitxartien eugiko dugule parte hartze prozesu honetan parte hartuteko aukeria. Igez, ariketak izan ziren lehentasunek markatie eta gogoratuten nahi lehentasunek ziela garbitasun eta desinfekzio lanak izan ziren nagusienak, arlo sozialeko proiektuek sustatutie eta reaktibazio ekonomiko horrek izan ziren 3 ardatzak markaz hauienak eta horretan oinarritute egin genduzen aurrekontuek hain zuzen be. Edota gauz ikusten lameran komunei apurtute dauela eta sarkitute dauela horre gauzek hartzien jungara eta horretatik jungara proiektue landuten eta hortzitatoz honeke 11 proposamenak, hau da, aurreko urtietako prozesuetan herritarrak eskatu dozkuien edo adierazi dozkuien lehentasunetatik oinarritute. Orduan egin juz, 11 proiektu identifike eta ia gentiek orain esain esaten dauen dala eurentzako garrantzitsuena eskala horren arabera be geupez jakitzeko zeintzu sartu aldo guzen aurrekontuen eta zeintzuk beste urte batzutarako itxi geinkezan.